EH Bildu hasten ari da, ezker subiranistarentzat gaindiezinak diren langak gainditzen ari gara eta eremu berrietara iristen ari gara. Eta igandeko hauteskundetan gehiago hasiko gara. Euskal herritarrek gero eta konfidantza handiagoa daukate Euskal Herria Bildurengan, eta horren erakusle da momentu honetan lehenengo indar municipalista garela. Horren arrazoiek argiak dira. Euskaldunek badakite hemengo alderdiei emandako botoak bakarrik defenditzen dituztela beraien interesak. Eta hori agerian geratuko da berriro igandeko hauteskundeetan. Horregaitik botu abertzalea, soberanista eta aurrerakoia emateko deia egiten deutzagu Euskal jendarteari. Euskal Herria Bilduri botoa emateko deia egiten dugu Euskaldun guztiei. Euskal Herria Bildurena delako, estatutik datozen erasuen aurrean Euskal Herriak eta Euskal Herritarrak zaintzen eta babesten dituen botu bakarra.